zuzenean. Esango, jarriko nahi nita, oie! Ondo ikusten da! Mochila, beto da baina mochilan eraman dut zanik, así que... Está bien, Geisha. Está bien, Geisha, hombre. Bigarren partizuak,
Zen geiztua, Zer esan duzu? Handura gertzez. Direkto nagertzeko. Buena. Partidu azkarra, Joder, tío, no, María, Sí. María se ve en pantalla y justo tequila. Bueno, yo creo que sí plató una que... ¿Ves? Zikutu, mesedez, zikutu. Bai, konpontzen nahi zen. Edo zer gauza, Agustinei edo bezala deitu, bale?
kontuz honek. Poliki hemendik,
Camaraman. Es lo que toca. ¿Qué? Isilduari. Bazaletxo zuela, jarreketako partiduan. Vaya paranoia hor begira pantalla. Baina aurrin dikia. Rumako militeo da. Fiscal dividida da juba, baina... Hau gero hau. Zuzeria. Zuzeria, nada, dituen. Gainero bene Agustin edo duzuen. Baina jara gai zen, Batzoko hasian Madrilekoa. Eskia, baina egon izan bitat ikusten. Eta, sistemia hau da, ebetik Gero zuena, zaitu gara izan Pero oin da aurrengoa, irratu da zaio ekipuen izena, eta enlace berri bat sortzen da. Orduan, taldera bidaliko. Eta gero grabau eta gainera hori da. Zuzagi, dituen sartzen zenien, eta gero pentia engaintza gondik egintara jarrai dut. Hau dira, komentade, Eta zetio zu, partidua hasi baino lehen, hartzen zuzu, beste ditaldien itzenak eta... Vale, siñor. A ver, horretan. A ver, entonces, jolastera. Guasiga, entonces, Madrizen da egunetan. Zutadia da, Está. posible, nera jano daukagu. Ordu bitan laurdenetatik, eta lauten dianate, bai edo bai, derrigorrezkoa dauko fauretan egotik. Bai. Da jornada, goiz eta atzaldeko jornada da, eta derrigorrezkoa. Bai, apuntada badela, hostia. Bueno, banabil, nire kabuz behitxe gauza, baina ez da bat. Zurekin elkartu ez gero eta... Gainera... Hau zonbioa da, Oso audizia eta oso ona. Patinatzeko edarra. Gainera, kalo, hemen, sarri gozu. Hombre, eta jauzi, baina jauzi ez da lurra. Ez da gauza. Fiskari bitez agauza jauzi lurra. Nik hemen minatu, eskumuturrean Bueno, pista, baina... nik hemen alde benetan azkenia... Mokorra igartzen da, fisioa da dela. Hostia, zeo. Bateria egiten Gero dana pasada bada, neskatila, zema duzu, amabi urte? Amala, nik asko gota amala. Bueno, igual Eta txaserak amala. eta markilo, gauza, guztiena. Eta estortzan tu tipia por el de gafas! Sartu eta zu makila eta tipia, kutxia da makiliakin, amabi urteekin ditez, aipala hostia, baina zein. Claro, gatoz abixaraz, eurak erabilitzen dabe abixaria, patinatzen du, hau bata, aipala, hostia, la burrera, nada, botarrote, digo, Hau ez zon, bai. Ziristeko, Roma gutxi horrekin, Roma gutxi. Baina esan nahi dut txikiak izan da, honeko la fiskaldik dutu eskero bota bez, hostia, bota. Ai, ojo. Bai. Tira. Porteras venían, Javiera. Sara. Bai. Guriak enpatin dabe, lau. Dauna. Bai. Onde bilidea. Absolutan jolastu dauen. Gatxeak eta laure. Lehengu. Azkeneko partidua zehar dutan da. Biak eta laure. Osa, iruretarako ya esan egunean Interdi, bai. Hau jaso, gero handikan lehen egongan bankuak eta lagatze. Bai. Goizeko sortzik herridan eben gemen, ja. Horreta guztia. Bai. Bueno, nik urnia bidali dut. Era nahi atorri da, eta... Ja, bakarrik nago. Bakarrik nago. dauko. Behatzi. Bai, partido konkretu bat, bi partido, bai. Claro. Ego horren beste denbora... Bai, egisa da. Etxe zorutan duzu, gara? Mabi erdia pasen. Pasada, bai. Hostia, orduetako egun, Vale. Undu.
Valladolidera. Hostia. Valladolidera, ¿cómo vaya? Para la Copa de la Reina. Bueno, hori, bai. Bueno, nik eizen ikusi ditutena luken da jur, Talde. Hori, talde batekin azaldu bat egin. Bai.
egia da, baina igual pase egin da. Punto ordenagailu, bale, Nikola? Ja, baina gaur ez da tokatzen. Bai, bai. Horrek askotan duzio daude guria baina. Ni begaur Nikola handi bakarrik egoten. Eta neugei hona markututa euskaz zutik eguteko errezagoa da. Eta betxu honek behatzizak gizomanian ziruka. Zuzanen erosi nuenian... Oraino gartu zirioan. Nik uste oraino hartu dira. Madri egua. Zeran nintzen dago simpatin. 1.42. Bateko abian duzotu? 1.42 da. Claro, un año. Eta niri behar patxi pesatu zara. Nire zentazten Es que neria pizkan da, handia da. Baidatzi diot, rodillerak eta guantiak lortzeko. Baidatzi diot. Poliki da, ni patina. 75 euro buruan, 75 Bakoitza. Bigarren izkoa, gana. Gana? Bai, Bigarren izkoa. Bai, hori dizkido. Bai. Horitan behira legunean, ni patina. Patin batzuk ekosi ditut nire tamainakoa, 1.20.
Bigarren ekipoak, Hor distrito jokin be bai. Ez. Ez, Guarakope. Bai. Ez dakit, igual, erruberak aldatu. Ja, horretak egon bigarren eskukoak, dutuna dena pizkartainia igual dago. Hora nien oia gastatzera. Claro, nire. Dirua bai, hori guantia bestia, zi. €1, eta patinak €1, vale. Yari, €1. Vale. Poca broma. Tenía... Hecho, Nicola, etorri piztera baina zera. Urteko zela Torri. Hecho, pastillas. Portero izan batera, Portero izan batera. Portero le izango dira, así con la angustia está. Lo que pasa es que antes que no chaval de un día diga, flexibilidad de Vaya enviada para, o sea, es da Obeto un buen guante a lo balonmano, bla. Lo que pasa es que claro, Lurrian y pintzen da beola eta porterixa. Ona. Vale, pintzen da beola. Ondien. Zizan ekibilidad dena, bai, Kristonak. Zilla, Aurreko partidokuak, zokan oso txiki hau. Ja. Pastillazo bat buruak. Pastilla gelditzu aldozuna ilusionak. Bai. Baina erabiltzen die kokilla, bai, por si acaso. Bai. Batik ikusi nokaz. Bueno, horren igual que tipo dabe. Igual. Ez. Hecho, Horrek plaka dauke, bai. Plaka horretan igual kokilla ez dago. Kokilla aparte da. Ikoian ikusi kokilla. Susanena zeukan tira bat ezela, baina ez da kokilla. Ez da bromia, Hospitalian zegoen beste tipo bat, beste mutiko bat portero izan zana, eta eskatu zen, Agustín, bestia parrabietan. Bai, kokilla aparte da. Entrenatuko da bela. Ona sekula ez ditu guardan ekarria, bete, arrasten du zeuzkan. Azkenean, gero bat probatzen da uruna dago.
izan da. Den kontra jolastu da, etiketa. Den kontra. Den kontra zuzua. Tengo que ser, ez, berdian zan izterren kontra, betxu jugazena. Jokalko atzu, Bai, baurrengoa. Ikusi. Egun bihotzu egurtu bat. Egun bihotzu egurtu bat. Bai. Ona! Polita. Polita. Bai, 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 bai. Estuve viendo partidos de YouTube, a ver si de dónde está. Irudetan nago, iranian para kumandani. Eta zeu ikusten que no hay. Que no hay. La bandera, yo soy muy derecho para todo. Hay unas partes que hay una de la Moixa, l'Escuona, de la Tubella. Iranian. Iranian iruditzen panakin. Iranian. Eta panakin berdiekin bat. Iranian. Nago zirrila pribat, da. Segun nago kontenedorian gauda da. Bi. Pasa que ni bai, cuando tú no palia punti, palia altura, hartu eta Bai. tengo palaria ahora también. Lehengua. Baina... Hola, oye,